aitaren gana horietatzen duzuna, eta kreazioaren deiadarrean lagun zarena. Gure bihotzean ere, bizi zarazu, onera bultza egiteko. Goretsia zaitez. Jaun bakar eta trinoa, maitasun infinituaren komunitate ederra. Erakuts iezaguzu zu kontemplatzen, unibertsoaren edertasunean, non dena zutaz mintzatzen ari zaigun. Iratzar itzazu gure goresmena eta eskerrona. Sortu duzun gizaki bakoitzagatik, den guztiarekin ertxiki, batuak sentitzen garelako, eskerrak ematen ditugu, maitasunaren jainkoa, erakuts iezaguzu gure tokia mundu honetan, kariño instrumento moduan, lur honetako izaki guztiengatik, zeren horietako inor ez dago ahaztuta, zure aurrean. Argi egiezu boterearen eta diruaren nagusiei, indiferentzia bekatuan eror ez daitezen. Maita dezatela guztion ona, eta egin dezatela haulen alde, eta zain dezatela bizi garen mundu hau. Lurreko pobreek deiadarka dihardute. Jauna, argaitzazu zure botere eta zure argiarekin bizi osoa babesteko, etorkizun hobea prestatzeko, justiziaren, bakearen, maitasunaren eta edertasunaren erreinua etor dadin. Goretsia zaitez, amen. Bueno, esan bezala, orain, bosgarren atalari ekingo diogu, hartu ditut testuaren hainbat gauza komentatzeko, batzuk gertuagokoak, beste batzuk agian urrutikoak, baina gogoratu ezazue, bosgarren eta seigarren atala direnak ekintzara deitu nahi digutenak. Ber juzgaratuar, orain bosgarren eta seigarrena ja ekiteko. Beraz, bosgarren atalonek dauzka bost zati edo, zerbait komentatuko dut bakoitzari buruz, interesgarri edo iruditzen zaidalako, eta Frantzisko kortan jartzen duelako interes handia. Elkarrizketa nazioarteko politikan, ze garrantzitsua den, ez da, nazioarteko politikan. Zenbat itxaropen eta zenbat porrot, zenbat. Baina, aurreko mendearen erdi aldetik, Bigarren Munduko Gerra amaituta, zailtasun handiak gainditurik, bada joera bat planeta hau aberri moduan eta gizadia denon etxean bizi den herri gisa hartzeko. Eta bizi izan dugu, eta azken bola honetan gehiago, interdependentzia aipatu genuena. Esan nahi du, arazoak denon artekoak direla, planetarioak, konsumoaren ondorio kaltegarriak denok pairatzen ditugulako, baina baita ere konponbideak. Eta horretaz, orientazio hauetan, Frantzisko nahi du, klabe hori erabili, ezta, konponbideak
denon eskuetan. Mundu bakarrean bizi gara. Proiektu komunean pentsatzera behartzen gaitu. Ikusi genuen aldaketa klimatikoa ja gainean dugula. Pandemia baina tsunamiak hortxe daude, kutsadura eta ondo aztertu genuen. Eta jakina da, kalean dago. Zenbat batzar, zenbat kongresu, la cumbre de Rio, la cumbre de Pekin, la cumbre asko, batzar kongresu mundu osoan, la ONU, nahi duen zerbait egiten, baina askotan deklarazio inefikazak gertatzen dira. Ez dira implementatzen, ez dira betetzen, badakigu. Eta Aita Santuak esaten du, nazioarteko negoziazioek ez dezakete askorik aurrera egin, nazio privilegiatuek beren interesak ipintzen dituztelako guztien onaren gainetik. On globala. Guztien on globala. Bai. Eta horrek ekartzen digu kontzientzia falta eta ardurarik eza. Urruti agian ikusten dugu arazoa, beste batzutan ezer ezin dugu egin, hori nazioarteko politikan. Baina trampa bat da. Zergatik ari garelako gure industria herrietan, nazioetan, industrializazio handia daukagunak, onura handiak ekarri dizkigu dudarik gabe. Onura handiak. Baina baita ere, gaz jaurtiketa, negutegi efektoa eta bestelakoak pairatzen ari gara gu, eta gure erresiduak edo hondakinak beste batzuek ordaintzen dituzte. Bai, horregatik esaten dugu, guk badugula zerikusirik, baina baita ere herrialde pobreek ere miseria errotik ateratzeko garapen soziala beharrezkoa dute. Eta esaten gogoan izan, herrialde pobretako sektore privilegiatu batzuen konsumo eskandalagarria eta kontrol eta ustelkeria izugarria handia dela. Izugarria handia dela. Konsumoa, adibidez, Kongon olako misiolari lagun batek esaten zidan, zenbat aberastasun dauzkanak eta herria nola bizi den, baina minoria bat poterean dagoenak zenolako zautzea. Eta esaten zidan, behitu adibidez, la primera dama, presidentaren astero bere hegazkin partikularra dauka, Parisera joaten da, pelukeriara. Adibide tontuna da, baina, eta emakumezkoa barkatu, Barkatu, bai. Baina, horrelako zautzeak, ikaragarria han, herri pobreetan ere, eta ustelkeria. Bai, hala aipatzen du Aita Santuak, ez? Orduan, beste erronka izugarria handi bat dago, nazioarteko politikan dagoen porrota, zinezko desarme integrala. Zenbat pakto itun sinatu desarme progresiboarekin, arma zuntzigarri efekto biokimikoak ez erabiltzeari, edo ez produtzeari, baina gero hori nazioen artean, baina Aita Santuak aipatzen du ere armamentismo ez ilizitoa edo. Ilizitoa esan nahi du mafiak eta zenbat armen trafikoa, zenbat persona talde aberasten ari diren
gerraren hori sortzen diren gatazkak edo sortu egiten dituzten gatazka armatu, bai, benetan krudelengatik saltzen eta saltzen armamentuak, gero ikusten ditugu ere gure mineralak behar ditugunak mugikorretarako koltanen gerra, eta meategietan klandestinikoki legetik pean edo baita askotan autoritatekin onarpenarekin edo ez ikustearena egiten, umeak esklabu bezala meategietan emakumeak baldintza izugarrizko krudelak direnak da, ezta. Aipatzen du Aita Santua eragin bat izugarria migrazio isuriak, etengabeko migrazioak eta migrazioak orain errefusiatuen erronkak, baina migrazio behartutakoak. Gatazkengatik, pobreziagatik, esaten du, migranteak dira. Migratzaileak gu izan ginen, historian zehar euskaldunok, eta 19. mendean karlistadetan Uruguai, Argentina zenbat mila, zenbat euskaldun, eta gerra ostean, gerra galduta, eta zenbat ies eginda Venezuelara, Mexiko, Estatu Batuetara, Artzain, lanetara, eta zer harrera ona, egin behar ona, orokorrean hitz eginez, euskaldunok, ezta. Eta orain tokatzen zaigu guri, bihotzaren ateak zabaltzea, poltsikoaren ateak, etxearen ateak, migratzaileei, eta orain ate joka milaka ez, milioika errefusiatu. Ingurumena ere zerikusirik dauka pobreziarekin eta lur pobretuekin, uraren eskasiarekin, ondo dakizue. Horretarako Aita Santuak planteatzen du benetako autoritate politiko mundialaren presentzia. Amets bat izan zen ONU, munduko bigarren gerra amaituta, bazirudien nazio guztien artean olako autoritate mundial bat, baina hor dago, badakizue, Seguritate Konsejua, beto eskubidearekin, eta handiek daukate azken hitza, ez? Euren interesak eta gureak defendatzeko. Diálogo hacia nuevas políticas nacionales y locales. Aita Santua behin eta berriz elkarrizketaren balioa, alde batetik prebenitzeko gatazkak. Si se ve venir, ereiten denean haizeak arriskutsua da ustatzeko tsunamiak, ezta. Ikusten denean injustiziak lehenago edo beranduago ekarriko ditu bortizkeriak eta gatazka. Horregatik elkarrizketaren garrantzia prebenitzeko eta begiratzeko luzera. Oso kortoplazista gara, behin eta berriz aipatzen du, enziklikan irakurrita, behin eta berriz, korto de miras. Eta horre dauka ere, sistema politikoak, badakigu, dauka ona, demokrazia oso ona daka, haizu, 6 urtetan, 4 urtetan, 5 urtetan txartu egin, eta benga, kanpora beste batzuk. Baina, luzera begiratzeko
inbertsio egokiak egiteko, politika fruto emango dutenak urte batzu barru ez dira oso herritarrak, ez dira fidagarriak, eta gu ere trampa horretan sartzen gera, botoak irabazteko medioplazismo edo kortoplazismo hori ez. Eta aita santua de kontuz horrekin zenen, handitasun politikoa erakusten da momentu saietan. Printzipio handien arabera jokatu, epe luzerako, guztion honean pensatzen dugunean. Hone dauka, traia dauka horiek, Baina politika lokaletan aipatzen du aita santua kooperatibismoa, atzo hitz egin gendun apur bat, guk historia oso ederra daukagu, esportatu egin dugu ere euskal kooperatibismoa. Bueno, bide bat, bertakoa, harreman gizatiarragoak enpresa munduan lantzeko, sustatzeko, bai? Energia bereiztagarriak ari gara, behar bada garestiagoa dira orain, baina energiari garrantzia izugarria eman behar digu, badaude familietan, gero eta gehiago, etxeetan, enpresa txikietan behintzat, eguzki plakak eta bestelako energia benetan luzera begira berreiztagarria da, guztiz egokia, ez da? Horrek eskatzen du zentsu komunitario bat, indartsua. Egia esan, guk horretan badugu historia ederrak, auzolan, egiten dana, egiten zana, hortik ikasita, trabajo komunitario, guztion onarenare, auzoaren alde, herrien, hau da, bertako herrietan ere, hiri batzuetan sartzen ari da baliabide horiek garraio publiko sendoa, hori aipatzen du aita santua, garraio elektrikoa, eta hau da, energia berriak landuz eta sustatuz. Horrekin lotuta, nola zainketa gaitasun berezia badagoela sormen eskuzabalagoa, maitasun amultsuagoa, kariñosoagoa lurrarekiko. Eta seme alabei, bilobei, usten zaienari buruz, pentsatzen ari gara ere bai. Beraz, hor itxaropen argi bat, edo izpi bat, hortik ikusten du aita santuak, lokalean edo elkarrizketa bertan suertatzen dalako. Diálogo y transparencia en los procesos decisionales. Orokorrean, aita santuak aipatzen du, kultura konsumistak, behin eta berriz esaten du, kultura konsumistak epe motzari begiratzen dio, eta interes pribatuari. Eta biak oso arriskutsua dira. Bihar beharrezkoak. Zen, klaro, epe motza, izu bizi behar du gaur eta ja. Interes pribatua, izu, guk gurea defendatu behar dugu. Baina trampak izan daitezke. Hortan obsesibo sartzen bagara, interes pribatua ez dauka mugarik eraman egiten gaitu. Mugarik gabe. Epe motza. Oraingoa, bizi behar da. Solo se ve una vez. Claro, una vez usted, etorriko direnak, edo jadanik los descartados, que aita santua nu bai da Argentina horrela esaten da, los baztertuak, ez? Los descartados, las personas que están fuera del sistema, fuera porque no llegan, porque son expulsados del sistema también, por no dar la talla, etc., ¿no? Los descartados, los marginados, ¿está? Bueno, eta aita santuak egiten du horrelako salaketa,
behar ikusten du, gardentasuna behar dela elkarrizketatarako, aurrera jarritu behar dugu, politikak ekonomia, politikak ez du egon behar ekonomiaren mende eta interes ekonomikoen mende. Politika saiatu behar du, esatu Aita Santuak, orekatzen eta harmonia lortzen guztion ona bermatzeko. Eta ekonomiak guztion ona garantizatu behar du. Ez batzuen interes hutsa. Eta ez da efizientismoaren izenean. Efizientismoak teknokraziarekin lotuta, izan daiteke arriskutsua. Esan ez, merkatua berez erregulatzen da. Por la ley de la oferta y la demanda. Libre ez. Ez. Badaude hor eskola ekonomikoak eta baina eta Santuak esaten du ez politikak zaindu behar du desoreka. El propio mercado, dejado a su libre albedrío de la búsqueda del máximo beneficio, lleva a la desigualdad. La política tiene que paliar esos efectos con políticas sociales, esaten du Aita Santuak. Eta benefizioari muga jartzen. Oraingo gaia da, zer egin gazaren prezioarekin, gasolina eta energia argiarekin, estatuak politika zerbait egin behar du, hori esaten du. Ekonomiak ezin du bakarrik bere interesei begira funtzionatu. Aurreratzen da, bera lantzen du gai bat nahiko delikatua eta guri pixkat mina ematen diguna, gure bizi garen ongizatearen, konsumoaren gizarte honetan. Eta da, garapen jasangarria, desarrollo sostenible, sin pasarse, eskatzen du aurre egitea hazkunde ez untxigarriari, ez arduratsuari, bai. Horretarako pentsatu behar da, martxa pixka bat moteltzea. El decrecimiento. Badu teoria batzuk, hor aipatzen du Aita Santua, teoria bat, edo izan daitekela bide bat, el decrecimiento de unos para que crezcan otros. Serioa da, planteatzen duen Aita Santuak, ez? Hazkundearen halako jaitsiera bat onartzeko munduko lurralde batzuetan. Eta baliabideak ipini beste lurralde batzuetarako hazkunde sanoaren zerbitzuan. Prest gaude deshazkundea, de crecimiento, cuando pensamos que el progreso y progreso es producir más y tener más. Medios materiales, baliabideak, denetarik. Horregatik pensatzen du, la definición de progreso, aurrera bidea, definitu behar da. ¿Cuál es el progreso verdadero humano? Por eso, behin eta berriz ari da, ekologia humana, soziala, Aita Santuak. Bai, bizi kalitateari zeri deitzen diogu, elikagai produktuen kalitate baxuak, kalitate produzitzea izugarriak, baina kalitatea, hobeto bizi gutxiagorekin, vivir mejor con menos. Menos es más. Hitz polita dira, baina ausartuko gara gure lehenengo mundu oparo handi honetan eta krisia jota orain, berriz ere. Politikari buruz esaten du Aita Santua, bai badakit, kontziente naiz, ospe txarra duela, fama txarra duela, ustelkeria dela medio, politika publiko onik planteatzen ez direlako batzutan,
badaki. Eta gaur, igual gaztea batzuk era, edo gaztea politika paso egiten du, zait interesatzen, ejemplu txarra, politika, baina, ni beti esaten diete ikaslei, politika, politika egiten dugu personak. Arriskutsua da, bakizue, diruaren morroia bihurtu gera, eta tentazioa, zenbat eta gorago jun, arrisku edo tentazio gehiago. Tentazioak, bakizue. Baina gazteak nik uste dut prestatu behar direla, eta beharrezkoa dela, ilusio bat behintzat, politika mailan parte hartzeko eta zuzentzeko, porque la política, tú puedes pasar de política, pero la política no pasará de vosotros. Os hará pasar porque elkarrekin bizi behar dugu, elkarrekin legeak egin behar ditugu, giza eskubideak eta bete beharrak bermatu behar ditugu, garantizatu behar ditugu, beharrezkoa dugu. Ez gera islak. Eta ez du balio, edozein politika badakigu, ez duela balio. Ez duela balio, a ver. Eta azkenengoa hitz bat, las religiones en el diálogo con las ciencias. Religión y ciencia tienen mala historia, muy mala, por ambas partes, porque las ciencias a veces se han convertido en religión, culto a la ciencia tiene todo, sabe todo, puede todo, eta pixka gutxiago erakutsi di pandemiak ere zientifikoei pixka bat apalago bihurtu ditu, dena ez dakigu, zer gertako den, la incertidumbre, baina erlijioak ere ikasi behar du zientzietatik. Erlijioa ere sanoa, humanista, izan behar da. Elkarbizitzarako lagundu behar du, erlijio ona. Zeren eta erlijioak izan daitezke, izan da historian ere, erlijioaren izenean zenbat astakeria. Zenbat gerra eta zenbat bai, eta hori horretik deno daukagu mea kulpa, denok. Hombre, ahora badirudi garai hauetan, gure testu inguru honetan, erlijioa dauzkala, la causa de todos los males, de todas las corrupciones, de todas las violencias, kontuz, hori ez da ere izan gaitezen, uste dut hortan, argitzu eta justu neurtzeko, gaur behar bada, eta gure herrian ere, gure herrian historiagatik eta euskaldun izakeragatik behar bada, mutur batetik bestera nahiko errez bazten gara. Historian eta ere, hor dago gure historia batzutan oso ederra eta baita ere negarrezkoa. Euskaldunen artean dinot, horregatikan behar bada beste euskaldun fededunetik pasagara, benetako euskalduna ez fededuna izan behar da. No creen estas anticuallas. Nos está superado por la ciencia. Gauzak ez dira hain simpleak. Simplismo hutsa da ene ustez. Baina, denok gara, erruki jauna denok esateko dugu. Beraz, aita santuak esaten du, honetaz, argi eta garbi, nik azaldu duzu edana, bere hitzekin hala esaten du, ez? Alde batek, siniztunei eskatu behar zaie koherentzia, ekintza direla medio, batzutan erlijioen izenean konprentzio okerrak izan direlako, bai, gizakiari buruz, gerrari buruz, la guerra santa, la guerra justa, gaur egun hortan ere ari gara, la guerra justa, si es justa, es injusta, hortan ere gaur etika mailan asko dugu ikasteko. Eta erlijioen artean,
badago erlijioen parlamento bat, ez dakit ezagutzen duzuen, Eliza Katolikoa parte hartzen du, el Parlamento de las religiones. Guztien artean, olako elkarrekin nola pausoak eman, erlijioa izan dadin mundurako salbagarri. Esaten dugu, baina erlijioen artean elkar ulertzen ez badugu, ze koherentzia eta zer mezu eta zer zabalduko dugu. Eta orduan, aita santua dinosku erlijioek pobreen defensa, planetaren sostengarritasunaz, planetaren zainketan landu behar dugu elkarrekin. Gauza asko daukagu egiteko elkarrekin. Ez da erreza, behitu orain, Eliza ortodoxoan ere orain, Errusiako ortodoxoak, Ukrainiako ortodoxoak ere, elkar mokoka, ez da, ere, Eliztak, jainkoa, portxe, beste interes asko dago eta artean, eta potereak, eta zapalkuntzak. Zapalkuntzak eta poteraren kontrola, erlijio eta Elizekikoa. Hori kontuz zaindu behar dugu. Eta azkenekoz mugimendu ekologistak, aita santua, ekologisten patroia Asisko Frantzisko, aita santua miresten ditu. Bai, admira. Baina esaten die ekologistei, baina zuek ere, zuen artean badago nahikoa borroka ideologikoak. Orduan, ekologismo, feminismo bezala esango nukenik estilo diferentea daudela. Asmoa, ideia, norabidea ona da, jatorra da beharrezkoa, baina gero planteatzen diren bitartekoak eta ideologiak eta, diferentea daudela. Ez da, zerbait monolitikoa horrela, ez da, eta peragarri edana da, ekologismoa ere, interes ideologikoengatik edo estrategikoengatik, elkar mokoka ere egotea. Holaxe, bosgarren atala, eta ailegatzen gara azkenengo seigarren atalera, eta seigarren atala da guretzat igual hortiko alasi beharko ginateke. Fededun bezala daukagun erantzunkizuna hezkuntzan eta espiritualitatean. Eta Frantzisko oso itxaropentsua da bietan. Kontuz esaten du, Elizak ez dauka soluzio teknikoak. Baina Eliza dauka espiritualtasun bat, kristautasunean oinarrituta, tradizioan oinarrituta, eta dauka hezkuntza, esperientzia handia eta baliabide ugari. Hasita katekesietan eta unibertsitateetan eta abar luzetan Eliza dauka zerikusia handia. Eta beti bezala bere oinarria da estilo de vida. El estilo de vida es lo que nos hace a cada uno, pues, vivir con unas necesidades u otras. Vivir a expensas de las necesidades que nos van metiendo por el sistema consumista, crear necesidades para vender más, para producir. Pero claro, ¿eso a dónde nos lleva? Al desastre. Horregatik, bizi modeloa dago bat artean, eta esaten du. Batzuek uste dute, gehiago konsumitzeagatik askeagoak direla, libreagoak direla. Askatasuna dela, gehiago konsumitzeko diru gehiago daukadalako. Baina askatasuna dutena dira botere ekonomikoa eta finantziora dutenak. Behar berriak sortzen etengabe ahalegintzen ari direnak.
marketing, propaganda, eta hainbat tresna oso sofistikatuak. Eta esaten du aita santua, beitu. Medio gehiegi dauzkagu, baina helburu gutxiegi, helburu urri eta mengelak dinosku. Ez dakit konforme egongo zareten, ezta? Baina berak ikusten du, sistema honek, konsumismoaren sistema, angustiak sortzen du konsumitzeko, besteen alturan eta besteen ostentazioan bizitzeko, eta horrela oso zaila da mugak markatzea, horizonte bat. Eta estilo konsumista horrek ekartzen digu desberdinkeriak eta suntxiketa eta violentzia. Hala eta guztiz ere, beste modu batean bizitzeko itxaropena dauka, eta itxaropen hori non jartzen duen? Dena ez da galdua. Gizakiek, azken muturreraino degradatzeko gai izanik ere, gainditu dezake egoera bide zuzenean jarri eta bizi berritu. Gai gara, gai dira gizakiak, beren buruari zintzotasunez begiratzeko, zeren eta ez dago ongirako, egiarako eta edertasunerako atea erabat ixten duen sistemarik. Gizakiarengan itxaropena, barruti sortzen duelako gogo bat, ongirako, egiarako eta edertasunerako. Bai, aurreratu behar dugu bestela. Educación para la alianza entre la humanidad y el ambiente. Hezkuntza. Eta hezkuntza honetan aipatzen ditu gazteak, noski, eta gaztei esaten die zue daukazuen sentiberetasun ekologiko berria ez baztertu, janaritu, praktikan jarri. Hau da, ingurunearen defensarako borrokan zuek zarete etorkizunekoak eta oraingo defendatzaileak. Egia da, hasi direla gure gaztiak, ongizate ikaragarriak diren testu inguruan, konparatuz zuen umetako garairarekin, bai, Jainkoari esker, Daniel esker, baina hezkuntza, hezitu behar dugu erronka handi hauen aurrean. Gauzak ez dira, tximeniatik erortzen, esaten digute, ez dira zerutik erortzen. Ez, balio, kostau egiten duena lortzea hori. Egia da, gure gaztedia ere, hemen inguruan, badatorrela historia eder batetik, eta da Euskal Mendizaletasuna. Euskal Mendizaletasunak eta oraingo egoeran ere, mendia, naturaren maiteak, naturaren aurka eta naturarekin norberaren gainditzea, norberaren buruaren gainditzea, la superación personal, el esfuerzo, el sacrificio, por conseguir unas metas. Bai, hemen dauzkagu mendiak eta horiek erakutzen digute zenbat esfortzu egin behar den garaira, tontorrera igotzeko. Baina zer gertatzen den azkenengo generazioetan asko jetzi da mendizaletasuna. Kultura berriak, digitalak, zenbat denbora kentzen dieten gaztei, interneten bidez, mobilen bidez, egoera pasiboa, zenbat ordu pantalla bati begira, ze kalte, zenbat bizitza salbatzen duen mobilak,
zenbat erresten duen bizitza, lana, industria, harremanak izugarri. Orain elkar ikusten dugu, mobilarekin, Patagonian dagoen batekin, osabai, eta izugarrizko gertutasuna izan dezakegun eta dauzkagun. Baina ze kalte, gauza guztia bezala, aurrerapen guztiak, nola erabili, kasu honetan gure kaltetan da. Ze kezka dauzkagun ikastetxeetan hezkuntzan mobilarekin, debekatu ez debekatu, noiz, patioan, eta zergatik, zenbat kalte egiten ari den. Eta hori ezitu behar da, ezi. Kendu ez, ezin dugu gainera, ez da posible ja, baina ezi bai, ezi behar da, ezi. Eta horregatik, olako kristau eziketa eskatzen duelako, eskaintzen duelako, ekologiarekin hainbat tarte bultzatzea, konbentzitzea, erakustea, alde batetik barnekoa norberarekin izaten, kristau eziketa norberaren sakontasunera eraman behar gaitu, katekesia, eskola, familiaren bidez, gero esango du familiari zerbait, asko idatzi du Aita Santua familiari buruz, baina gure hezkuntzan solidarioa izateko gainerakoekin, gure balioak, hoiek dira benetan kristauak, ez bakarrik humanoak ere noski. Baina kristaua sentitu behar du horrelako dei bat, jainkoaren dei bat, jainkoaren deia. Natura, izaki bizidun guztiekin komunioan bizitzeko, komunion espirituala, kontemplaziozkoa, kontemplazioa da edertasuna gure barruan sartzea. Eta edertasun hori jainkoaren ispilu, jainkoaren gana eramaten gaitu. Eta oso gauza ederrak esaten ditu Aita Santuak hemen, edertasunari buruz eta kontemplazioari buruz. Horrek eraman behar gaitu a concienciar a nuestra juventud en la formación, en la educación, en una ética ecológica. No vale cualquier comportamiento con la naturaleza, con las cosas ni con los animales, no vale. Horretaz kontzienteago egiten ari gara. Askoz kontzienteago, bai. Tenemos una responsabilidad y educar en la responsabilidad. Hortau kristautasunak beti lotu nahi ditu, biak ezta. Jainkoa gizakia, zerua lurra, natura gizakia, baliabideak eta solidaritatea, hortxe, ez da erreza baina Aita Santuak olako gauza zehatzak aipatzen ditu, ez doa adarretatik esaten digu. Inguruamenarekiko erantzunkizunean hezkuntza onak bultza ditzake inguruarekiko zainketa. Nola zaindu, adibidez, plastikoaren eta paperaren erabilpen materiala saihestea. Nola? Pues ari gara zerbait egiten. Plastikoa, papera, uraren konsumoa, hemen urasko daukagu, eta ona. Baina umeak zaintzea, baloratzea ura. Hainbat kontinenteetan izan nahi nuke, baina uraren arazoa larria guztiz sortzen ari dana gatazka izugarriak ura. Aldaketa klimatikoagatik, eta ekar ditzake gerrak ere bai esan du, beste bain esan zuen Aita Santuak, ura. Eta gero jango dena bakarrik kozinatzea, zaindu janaria. Hori izen zarete gure garaian, ni umetan, hogei apur bat
aurrera erorita hartuta musua eman ogiari. Hau da, gestu horiek dira gizatasuna handizkoak eta jainkoarekin lotzen gaitu. Jainkoaren eta ogiaren banaketarekin. Hain zuzen ere, horregatik esaten diu gero, ez dakite komentatzen dut, denbora horrela doa, komentatzen du. Detailea dira, ari gara detailetan, maila bedeinkatzea. Que rollo, que no sé, que ya pasatu da, está fuera de moda. Bai, egia da, baina janaria eskertzea jainkoari planeta eta egin duelako guretzat, eskertzea egin dutenei, berba da, sukaldariak 2-3 ordu sukaldean eta guk ordu erdian garbiu, haos, eta igual esan gabe, aita, ze ondo atera zaizun gaurko platera, eta aita, jo, amama, ze gustora, ze hona, da, detaile horiek, eta pentsatuz beti ez daukatenengan. Bedeinkazioa, bedeinkatu, maila, ez da, detaile bada. Aipatzen ditu askoz gehiago, garraio publikoa erabiltzea. Karo, garraio publikoa erabiltzeko behar da garraio ona, hemendik joateko, ez daki Bilbora, betu, ze arazoa dauzkagun, ni tokatzen zaidalako. Adibidez, baina, besteko komunikabide ona daude, Donostira eta bar, baina, erabili behar dugu garraio publikoa, bai, baina eskaini behar da zerbitzu ona, bueno. Zuaitza landatzea, alferri piztuta dauden argiak itzaltzea, sensibilitate hori izatea, argiaz, orain gehiago, hain garestia den, kontuz argi hori bestea eta, baina hori txikitsuei gauzen balioa erakutsi. Zenbat errepikatu behar den, ez kontau, badakit, nire ikaslei, esan behar, behin eta berriz gogoratu. Baina, txikitan ikasten dena, lehenago, beranduago, baina hor dago, hazi hori loratuko da. Lagunduko du testuingurua, dudigabe, testuingurua, circunstancias. Yo soy yo y mis circunstancias, qué verdad es esa, Yo soy yo y mis circunstancias. Inguruko personen lagunduko didate hazi horiek loratzen lehenago, edo, beranduago, edo, baina ereitea. Hezkuntza da ereitea. Eta Jesusek erakutsi itxugun hori. Evangelizazioa ereitea da. Gure bihotzean behin eta berriz bota hazia, Jesusen mezua, Jesusen hitza. Batzutan bihotza dagoen kargatuta, hazi horiek, bidera arteako dira, edo bidetik kanpo, edo zorrotik urrun, edo torriko dira, beleak, eta jango dute hazia. Baita ere. Baina ereitea da gure esku dagoena. Hondakinak separatzea. Baina zer lio hau. Baina orain 70 urtekin hasi behar naiz, hau organikoa dau plastiko, baina zer lio da hau. Mesedez, burua desente baldin badaukazu, oraindik egin dezakezu. Zu txikia egiten du zure zapor poltsa, baina hori milioika eta milioika personekin, horrela dio Francisco, bero gailua tentu handiz, orain, kendu gradu bat, baina gradu bat da, baina milioika persona, milioika gradu dira, eta milioika litro, milioika, berrera biltzea, ez gaudu oso ituta, eta gainera denoi gustatzen zaigu arropa mustutzea, gustatzen zaigu, estrenatzea. Baina, zein bada arropa.
galtzen de, botatzen de. Bueno, hortan ere, eta familiari garrantzi izugarria berezia ematen dio, aita santuak badakigu arrazoi guztia dauzka. Krisi guztietan salbatzen dena eta salbatu egiten duena da familia. Bai, naiz eta krisi handia izan, familia modelo diferenteak izan, bueno, bai, modelo diferenteak, gizarte aldatzen ari da, baina familian ikasten den maitasuna, elkarren errespetoa, elkarren zaintza, elkarren sakrifizioa, hori bai benetan, ekologia sozialerako, humanarako, guztiz garrantzitsua, importantea guztiz. Konbersion ekologika, zerbait ditzein genuen horretaz ja. Gure konbersioa, espiritualitate kristaua beti deitzen digu konbersiorako. Orain aita santuak eskatzen dugu konbersio bat gehiago. Bai, bihotz aldaketa ekologikoa. Eta esaten digu, horregatik aipatuko dut bakarrik hori, beitu, kristau batzuei iruditzen zaie, hau dela zerbait, modan dagoen zerbait, fedearekin zerikusirik apenas ez daukana, eta ez dio hartzen. Edo batzutan ekologia batzuk esaten dute, irain egiteko modukoa, burla egiteko, estos ekologistas, estos. Bueno, hau da, serio hartzeko esaten dugu Frantziskok. Eskatzen dugu barne konbertsio sakona. Kristau konprometituak benetan konbertsio ekologikoara ailegatu behar da. Kreazioaren babesle izatea ez da gustoko gauza bat, ez. Kristau bizipenaren lehentasunezkoa. Ez da bigarren mailako alderdi bat, esaten digu. Eta jartzen digu berriz ere, Asisko Frantziskoren eredua, ejemplua. Berak izan zituen harmoniak, bizi harmoniatsuan. Eta horrek ekarriko digu poza eta bakea. Poza eta bakea, viviendo de un modo alternativo, de calidad de vida, con menos consumo y despilfarro. Eta gainera deitzen digu kontemplaziora. Kontemplazioa espiritualitatearekin lotuta, Jesusek izan zuen adar hori edo sensibilitate hori, naturarekin, lirioak, txoriak, zainduta. Hau da, gozatu, esaten digu aita santuak, gozatu, bai, kontemplazioaren bitartez, berak esaten du, naturaren kontemplazioa, jainkoaren kontemplazioa noski, fedearen bidez, olako poza barrukoa ematen diguna. Eta eraman behar gaitu espiritualitate krista horrek a una sobriedad y austeridad en la vida, a gozar con lo poco y lo pequeño en la simplicidad de las cosas. Ez ibili beti, ez daukasunaren bila, ez daukanaren bila, ez daukana, baizik eta daukasun txikiekin, esaten digu, hortxe aurkitu zoriona. Tontotzen gaituzten premia batzuk, mugatzen jakitera, behartzen gaitu zorionak, zoriontasunak. Ez da erreza. Ez da erreza. Bizitzea apaltasun sanoan eta sobrietate zoriontsuak. Zergatik, gure egoa hor dago. Gure ego erdigunean jartzen badugu, egoismoan,
besteentzat ez da tokirik izango. Eta hortxe daukagu gure barruan, ez da borroka hori. Borroka latza gure buruarekin egiten duguna, ez? Eta maitasun zibila eta politikoaz zer esan, Jesusek gogoratu zigun jainkoa genuela guztion aita, horrek anai-arreba egiten gaituela, eta horregatik hitz egin dezakegu senidetasunaz, por una fraternidad universal. Tenemos serios fundamentos en nuestra fe, que nos deben llevar a trabajar por una civilización del amor. Izpotoloak. Baina hori da kristau utopia, mundu honetan ez dugu ikusiko, osoa. Baina bai badago. Maitasun seinaleak edonon. Edonon. Begiak ireki eta baloratu, zenbat maitasun keinu, jatortasun, zerbitzu, harrera, bihotz zabal eta on dauden. Baina hori janaritu behar dugu. Eta horregatik aipatzen du los signos sacramentales y el descanso celebrativo. Batez ere Eukaristia. Eukaristia kristauentzat izan behar dela egarria, maitasun egarria, justizia egarria, sobrietate egarria, berdintasun egarria janaritzeko, hortik elikatzeko, sustatzeko gure bizitzan. Eukaristian eta elkartearen garrantzia, porque uno solo poco puede, ¿verdad? Elkartearen garrantzia, porque nuestra espiritualidad es una espiritualidad de contemplación y acción en comunidad. En comunidad. Aipatzen dut bakarrik Trinitateaz hitz egin genuen, más allá del sol, eguzkiaz haratago, kristau esperantza eramaten gaitu beti haratago, baina ja hemendik egiten, sortzen, laguntzen, bultzatzen, jainkoaren erregetza, el reino de Dios ya entre nosotros, que hoy pasa por una conversión y una conversión ecológica. Mariak Jesus zaindu zuen amak, orain afektu handiz eta amaren oinaze sentimentuz, zaintzen du mundu, zauritu, jipoitu, puskatu hau. San Josek ere irakaz diezaguke zaintzen, motiba gaitzake eskuzabaltasune eta zamurtasune zaintzen, jainkoak eman digu mundu hau babesteko. Hori da Frantzisko Aita Santuaren desioa irrika enziklika honen bitartez. Zuek daukazue hitza. Eskat bai denbora aurrera doa, baina azken eguna sentipen bat, eskaera bat, galdera bat. Galdera denok dauzkagu, baina bueno. Jarrera horietxeko bakarrik ez da komunidadien etxeko bat zere. Ja gure daukun edadiekin, izango litzeke ona, talde baten da horre danak piskatasun hartuket. Bai, elkartearen garrantzia, ez da, elkar berotu, gainera, zentsu horretan oberagoa zelizan. Gero eta gutxiago izango bagara, eta orduan, aber elkartuago, ojala, laguntzen digun, elkartuago edo elkarren harremanak sendoagoak eta, ia ba.
Ez gu men komentatzen nion geha gu gauz batzuk. Bueno, bat adibidez hau esan, desde luego aita esan duk, esaten duna ingo bagenduke mundua beste modu batea joango litzateke eta alaxe da. Inok ez dio kaso egiten. Bueno, hori izan deu da. Beste gauz bat esan deuna. Azken batean, bueno, mezu honek, esaten digu ba, larremotzen oitu behar gehala. Esan lehen, larremotzen da, alaxe oitua gera, hemen asko, larremotzen, ez hola, oaingo ugaritasunean, ez da gutxigoik, ez da. Orduan guk hortaz zerbait, horra adina esan du lidek zerbait, adina. Baina adinak, ni uste adina degunoi, fin. Ba, bizitzak hori, larremotzen oitutakoak, eman digula, beste harreman bat izan degura lurrarekin. Eta orduan, badaukagula ze esana. Adinak ematen duen jakinduri hori, eta adinak ematen duen zentzu hori. Uste dute gure gazteri eta beste modu batea, batez ere adine. En fin, ez ginduzten oitu etxen ugaritasunean horrela, oain bezala. Ez, hori kero etorri da. Bueno, horako gauza komentatzen egon geha, gure arten. Eta gero, hori gauzek, eta gero, bata beste lagundu, klaro, hori da, hangoikoan legia. Bai, eskerrik asko, bai, ala da. Ala da, eta zentsu horretan, familiaz idatzi duena Frantziskok zuentzat oso egokia da, zen zuek ilobak, bilobak, eta nola hasi, nola transmititu zuen jakinduria, bizitzaren jakinduria, hori bai dala, unibertsitatearik handiena bizitza. Eta hor altxorra daukazue, altxorra, un tesoro de experiencia de vuestras familias, de vuestra historia, que tenéis que transmitir a las nuevas generaciones. Fedearekin batera, errespetu guztiarekin. Zer eta umeen arduradunak, denak gurasoak dira. Eta hor, zaindu behar dugu, oreka bat, ekilibrio bat. Baina, transmisioa, balioen transmisioa. Badakit gai hau korapidatsua dela eta ez gaitezen sartu, baina zuen esperientzia ez da hutsaren horrengua. Transmititu beharra dago. Bueno, berandu da, ikusten denez, iruditzen zaizue Asisko Frantzisko ekologiaren patroia, hainbeste aipatu dugu eta Frantzisko aita santua oso frantziskano da, jesuita da, baina oso frantziskano da, ea ba, amaitzen dugu Asisko Frantziskoren himnoarekin, nik erdi amatau dut hau, eta berandu egingo zaigu. Aguantatzen dugu 3 minutu? Bai. Goretxiazu, laudato si, hori esan nahi du, latinez, ondo dakizuen bezala, eta goretxiazu egingo dugu otoitz. Hemen dago gure laguna Paredero. Oso lan hona egin duzu, hemen letra hundiarekin, eskerrik asko. Bai.
Bueno, jaunari ere eskerrak emonez aita santuak argitu eta berotu gaituelako krisi arazo izugarri honen aurrean itxaropena emonez, elkarrekin. Goretzia zu, ene jauna, zure izaki guztiekin batera. Bereziki anaia eguzkiarekin, zeinen bidez eskaintzen diguzun eguna eta argi egiten. Eta ederra argitsua distira hundiarekin, zure goi-goiko horren zantzua darama. Goretzia zu, ene jauna, arreba ilargi eta izarrengatik, zeruak zeugeginak, argiak eta ederrak, eta liluragarriak eta dotoreak. Goretzizu, ene jauna, anaia isarengatik, eta ireak eta lainoek eta zeru bareak, eta denbora guztiz, horien guztien bidez, zure kreaturei sostengua ematen diezu. Goretzia zu, ene jauna, arreba uraren gatik, txidapala baita, ederra eta garbia. Goretzizu, ene jauna, anaia zuaren gatik, zeinen bidez gaua argitzen duzun, eta ederra da, eta alaia, sendoa eta indartsua. Goretzia zu, laudato si. Eskerrik asko egunagoengatik, eta badakizue, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, pazientzia, hortxe orduak eta jarleku deserosoan hainbeste denbora egonik, badakizue Loiolako santutegian bizi naizela eta behar duzunerako. Agur. Bai, entzuten da. Ez, eskerrik asko eman behar zaio, Koldori. Dabatetik, Laudato si enziklika ederra da, sakona da, arazo larriak planteatzen ditu, eta goi mailakoa da. Beraz, berak ahalegin handia egin du, tekstu hartu eta guri nolabait desegiten hori guk jasotzeko. Eta guk ere ahalegin handia egin dugu, noski daukagun adinarekin ere, gauz horietan gogo eta jarri eta entzun da. Oseak guk berari eskarrak ematen diogu eta bata besteari guk ere bai. Eta hori, galdera bat eintzuna aurreneko egunean, dauka ekologiak zer ikusirik, erlijioarekin, fedearekin, noski dula. Horregatik parroki bezala, hori nahi izan dugu. Hori da, arazo larri bat, danak gure txikian, gure erantzunkizuna daukagu, eta hortaz jabetzea eta esan duguna. Hemen gaudenok, zentzuz eta jakinduriaz, ze esana badaukagu gazteeri. Beste mundu bat ezagutu dugu, eta behaiek beste mundu bat ezagutzen dute. Eta hala da, baina guk ze esana badaukagu, hori nik uste dut. Hori aita santuak askotan esaten du bai. Hori eskarrik askota, besteik ez.